Lurramaren 19. edizioa iraganda asteburu honetan Biarritzeko Irati erakustazokan. Laborantza herrikoiaren aldeko hitzordua beste urte batez milaka herritarren topalekoa izan da, eta beste behin ere laborantzaren mundua hirigunera ekartzeaz gain, laborarien erronkak ere plazaratzeko aukera eskaini du. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Biarritzetik agurtzen dugu. Hementxe bertan iragan baita asteburu honetan Lurrama laborantza azoka. Horretaz gain, hegazti gripea ere aipatuko dugu, gobernu frantsesak arrisku maila emendatu duelako. Ongi etorri iparraldearen orenera. Milaka lagunen topaleko izan da urten ere Lurrama laborantza azoka. Ostiralean hasi eta igandean etsi ditu bere ateak, eta urten ere bilan baikorra egin dute Lurramaren antolatzaileek. Edizione polita eta baikorra dugu aurtengoa ere bai. Da, Usaiako publikoa hor dugula, Usaiako sifreetat heltzen gira, Usaiaz ezkampo bezala aurten Baskari eta Afari guztiak ere salduak ziren, beraz horrek dira ongi biltzen den keinuak. Lurrama azoka laborantza herrikoiaren erakusleioa izan da, eta herritarrek bat egin dute ereduaren defentsa. Konsumoa kriston tresna da, esango nuke dena aldatzeko, ez? Politika ere da modu bat, eta orduan kontzientzia gehiorekin konsumitzen badugu, sustatuko dugu, hemen gaudenok gure egiturarekin jarraitzeko modua izango dugu. Gainera Lurramak aukera ematen die elkar ezagutza sustatzeko. Harremanak sortzen dira, elkar ezagutzen gera, eta ere hori ospatzen dugu ere bai. Harremanen sortzeko leku handi bat, eta beraz 19 urte hemen girela, eta 19 urtez jendia hor dago, laborariak hor dira, hiritarrak ere bai, eta hemen Euskal Herriko Mozkinen aintzinat emaiteko okasionia ere, erakusteko zer den Euskal Herriko baserria, laborantza nola egina den, eta hala. Aurten gainerako txikarrak izan dira gonbidatu bereziak. Bertako ekoizlea den Jean Jozik azaldu duen bezala, oso pozik daude 19. edizio honetan parte hartzea. Par le Pays Basque. Jean Josi ere elkarrekin lan egiteko garrantzia aritu da. Bere hitzetan lurraldeen gainatuak dira baikor txika eta baita Euskal Herria ere, eta elkarrekin aztertu dezakete nola garatu tokiko laborantza. Comment se développe et évolue l'agriculture locale. Tokiko mozkinak eta praktiken ispilua izateaz gain, Lurrama azokak balio du ere laborariek etorkizunari begira dituzten desafioak plazaratzeko. Horien artean etxalden transmisioak garrantzia handia du. Zenta guazen maigira laborari kopurua apaltzen ari dela, hainitz etxalde hentik eta 10 urte barne geldituko dira, eta hainitzek ez dute segidarik, eta beraz hori da guretzat erronka handiena, hor lan egin behar du absolutoki sailortan. Halaber, geroari begira Euskal Herriko Laborantza Ganbarak erakunde publiko baten sorrera entzina duala iragarri du. Eta Euskal Elkargoak bat egin du ere desio horrekin. Eta bai, Etxegaraik aipatu duen bezala, ari da lantzen historia hori, ez du eperik eman, noiz sortuko den, baina elkarte gizan sortzeko bidean dagoela, ongi azpimarratu du, eta beraz, esperantza dugu 2025an, halako egitura bat hasiko den. Aizan gira estatutuen sortzen, izkiatia dira, orai hirigune elkargoak behar dugu estatu horiek presentatu hautetxier, bai ere guk mainen itzulian ikusten gintuen beste partaidek, beraz hortan hariko dira mementuan, eta gero emeki hasiko gira lanean. Erakundearen funtzioari dagokionez, bere funtzionia da azkenian laborantza eta elikaduraz arduratzen diren kolektibo, sindikatu, erakunde, elkarte, instituzioen guztiak biltzen dituen gune bat, elgarrekin aipatzeko zer laborantza mota, zer elikadura mota nahi dugun, zer sistema nahi dugun, zer eredua nahi dugun gure lurraldean, eta beraz horren arabera, lekuan gertatzen diren laborantza politika guzti horien artean, ahalaz, logika amankomun bat aurkitzea. Lurramako antolatzaileak jada datorren edizioari pentsatzen hasiak dira, helduden urtean 20 urte beteko dituelako azokak. Lurrama besta handia, zomaita kezkal ere, klima berotzearen gatik bertzeak bertze.
berotzea eta aldaketa klimatiko hori sumatzen dut direktoki, zeren loreak nola diren, horrekiko eginen dut ez zianik. Eta bero egiten badu, ez udauntan egin ditu bizpairu egu bero zakarrak, horretik lekura lorea dena hartu da eta ez dirik bate ez dugu egin. Edo udaberrian alrebes, hotza eta euria egin du, eta ordan ez dirik ere iteko manerik etzen. Horren ondorioa senditzen dugu, zenta hartzen baditut azken 3 urteak, 3 urtez senditu dugu alde batetik bero eta idortea dola 2 urte, diaz barazuza edo kaskabarra, aurten euria etengabe ezetasuna eta behar da egokitu. 70 urtean buruan 4 gradu gehiago izanen ditugu adituen arabera, halere askok hautetsiek ere hori zalantzan ematen dute. Horren menpegira, eta badira urte txarrak, baina aldaketa klimatikoan ere badira batzutan urte oso onak. Haibez joan den urtean akazea initz egin genuen. Beraz, errezain bakotxaren gaitasuna da jakitea adaptatzea, ekonomikoki horrek haunbatu kaitea, eta baizu itxasuan bezala, huainak txarrak direnean iraun behar da, eta hortan giragu. Betidanik eta munduan zehar leku guzietan, jendarteak jakindu egokitzen bere baldintzeri, izan ditezen biziki beroak, hotzak, eta nahi badugu iraun, hori behar ditugu galdera susenak pausatu, eta jasan beharko dugu, hori ez da aldatzen aldugu, baina gure aldeko eragina txikia da, hala ere, gu laborantzan, nahiz eta bat ditugun gauzako betzeko, baina aldaketa horiek bidean dira eta beharko dugu jakin horiek egokitzen eta albezain azkar izan irauteko. Eta alde guzietan gauza bera da, Korsikan ere nola ez, aurten gomitan nagusia izan da Lujaman. La sécheresse, les saisons sont décalées. Idortearen gatik ura eskaz dute, urtaruak sasoinak aldatuak dira arrunt, eta ondorio zabereak molde desberdinean jaten dute. Eta aldaketa horiek ondorio zuzena dute ekonomian. Prezioak eta zergak emendatzen direla diote. De manière générale. Badira politikak, badira animaleko diskurtso eta beste, baina behar da jendeak dute kontzientzia hartu behar badela zerbait joan ez dena gaur egun, erraiteko ez dela deus aldatzen, behar da itxua edo elkorra edo zinez fede txarrekoa. Gauzak ikusten ditugu, aski da Valentzia aldeko uholdeak eta ikustea ikaragarriak dira gauza horiek. Ikusten dugu badela, guk bakotsak bere euri sorta edo ur sorta eman behar du gauzak aldatzeko. Lujamak ere bere ekarpena egiten segituko du, heldudan urtean, 20. edizioa ospatuko da. Frantziako gobernuak hegazti gripeari dagokion arrisku maila emendatu du. Dekretu berriaren agindu zaintza eta prebentzio neurriak indartu eta azleek hegaztiak barnean atxiki behar dituzte. ELB sindikatuko kideak ez dira harritu erabakiarekin urtero espero duten berria dela aitortu duterako. Urtero berritzeldu da eta guk beti, azken urteetan beti gauza bera egiten dugu. Hegaztiak barnean atxikitzeak ez duela bat ere arazoa konpontzen, alderantziz kasik. Beraz gu neurri horren kontra gira, ahunt. Eta segituko dugu beti gure borroka, bai politikoa, bai zerbitzu sanitarioekin, defendatzeko gure azteko manera eta gure filosofia. Urteak dira hegazti gripearekin bizi behar dutela azleek. Sindikatuen irudiz, kanpoko hazkuntzen kontra jotzea ez da aterabide egokia. Estatuaren erantzuna ez da sekulan ona izan. Beti araudit gero eta gehiago eta zorrotzagoak eman dituzte. Batez ere kanpoko hazkuntza pixka bat erakutsi zardi beltza bezala. Eta guk beti defendatu dugu hori eta guretzat kanpoko hazkuntza da aterabidea eta ez industrializazioa. Beraz, gure borrokak hortan segitzen du. Jakin behar da 2023ko udazkenetik 250 ate baino gehiago duten hazkuntzetan abereak txertatuak izan behar direla. Hegazti gripearen kasuen emendaketaren aintzinean, txertoa aterabide eraginkorra ote den edo ez aipatu du hegazti azleak. Beraz, txertaketa izaiten altzen tresna bat birusaren kontra egiteko eta batez ere birusaren barreatzea pixka bat kontrolatzeko. Baina guk ondoan erraiten dugu txertoa bakarrik ez dela aski eta
industriak behar du bere sistema berrikusi. Ze gero eta gehiago kabale leku gero eta tipiagoetan eta gero eta mugimendu gehiago, hori ez da posible. Hain zuzen, gaur bertan Elbe sindikatuko animatzaile bat Paueko auzitegi korrekzionalera deitua izan da, biztanleriaren babeserako departamentuko zuzendaritzako kide batek egindako salaketaren ondotik. Eskandalu bat da olako plenta bat jasutza, militantismoa eta sindikalismoa kriminalizatu nahi dute. Beraz, bat sustengatu nahi dugu gure animatzailea biztan dena, eta ere nahi dugu baliatu egun hori berriz ere griparen arazoa main gainean ezartzeko. Sindikatuak argi utzi du indartsu segitu behar dutela bere hazkuntza ereduak defenditzeko. Indartsu segitu behar dugu, bestenaz hilen gira, argiki. Haiek kanpoko hazkuntza nahi dute erahil eta guk segitzen dugu guretik eta beti borrokan eta importantea da ere jendea gure gibelean txenditzea, kontsumitzaileak baitira gure lehen indarra eta laborariak bai taldean kolektiboki indartsu segitzen dugu, baina ez badugu sustenguri gibelean gu ere lehertuko gaituzte noizbait. Momentuz, Ipar Euskal Herrian hegazti griparen kasurik ez da gertu aurten, baina nabarmentzekoa da Kanadan lehen aldiz hegazti griparen kasu bat identifikatu dutela gizaki batean. Autoritateek azterketak egiten dituzte kutsaduraren iturria ulertzeko. Beskoitzeko oinakarin dantza taldeak bere emanaldi berezia eskaini du Lurrama azokan. Badira 60 urte sortutako taldeak, mutxikoak, fandangoak eta baita jotak ere eskaintzen ditu. Ikusentzuleok oinakarin dantza taldearen ikusgarriarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!